Aupa, Renteria, kaixo denoi, zer moduz? Asko gustatu zait. Gehiengoa lekukoak guri ekartzea. Igande goiz batean, inguruko herri baten festa ziren, eta abixo eman ziguten, kotxe marka jakin bat, eta ja susmontxarra hartu genuen. Ordu honetan, olako kotxe bat, ze izan daiteke. Efectivamente, leku egitxik ginen, errepidetik atera zen kotxea, harri baten kontra jo zen, eta bertan zugatzen 4 gazte, eta horietatiken 3 kotxe horrean hilik ziren. Ez gara ohartzen hemen ere gertatzen direla, eta benetan kontu serio bat dela. Realitatea ikustute ze egoera ematen dian errepidei lotuta, benetako desgraziak egoten diala, eta egon hori pasatzea daola. 4 familia detroza dauta, norberaena eta besteena, eta horiek harri baten kontra jo zen. Pentsa dezatzu beste kotxe baten kontra jo diela, autobus baten kontra, edo ze ardura daukagun, volante esku artean daukagun. Kontutan eduki behar dezute hori, edozein pertsona harrapatzen badezute, edo egunen batean alkohola kontsumitzen badezute eta esaten dezute, biku bata edan ditut, baina ez da ezer gertatzen. Edozein ibilgailuak baduka bere ardura eta hori kontutan eduki behar dezute beti. Gehien gustatu zaitena izan da, publikoakin hitz egiten zula, eta horrek egiten dizu entretenituago egoten eta ez deskonektatzen. Zergatik dago trafiko istripu bat izateko arrisku gehiago tabernen inguruan? Alkola? Perfecto. Asko laguntzen du konturatzea zer gertatzen den gure inguruan egunero. Ohiturak dauzkagu volanteen goazela WhatsAppeatzeko, Twittera irakurtzeko, eta esan, milesima bat despistatzen nahikoa dugula, izugarri da gertatzeko. Datuak ere asko inpaktatu egin nau. Nei pertsonalki gehien gustatu zait bukaerako zatia, kontatzen zulako bere nebai gertatutakoa. Zure amaren hitzak die, da inoz, hasten diren hitzak die, enaitz harrapatuta hil egin dute. Neba bat zenekan eta derrepente zakazuta 12 urte barru oraindik jarraitzezu esperientzia hori gogoratzen eta nola eraman hori eta ez dakit inpaktatu izazkenean situazio hortan jartzen zehat. Alaitzenak bai asko inpaktatu dit, ze beha kontatu nahi iruditzen zait oso gogorra bai beria eta bere amari ikustea bai. Nire ama oso larri egon zen hilzorian, eta bakuntza batzuen ondoren, odol transfusio batzuen ondoren, eta ubin denbora desente igaro ondoren, aterazenean fisikoki ongi geratu zen. Diot fisikoki zen oski esan ziotenean zer zegoen ez, bere alabaia ez zela berriro sekula ibiliko pentsa. Horri oso zaila iruditzen zait buelta matea, eta azkenan egoera horrekin bizituko duzu beti. Argi dago ez berak ez nik ez kamilariak ez genuela istripu hori gertatzea nahi izan, despiste bat izan zen, baina despisteak errepidean oso garesti ordaintzen dira. Eta gero ezin duzu atzera egin eta gauzak beste modu batera egin, da dagoena eta kitxo.